Ander Txagartegi berritxuarrak amets bat eukieban 2006an. Bere bizikleta hartu eta egunen baten munduko mendi bizikleta froga gogorrenean Marokon desertuaren erdi-erdian Titan Desert maratoian parte hartzea. Amets hau egi bihurtu da. Bera eta beste bost lagunek Basamortura Eskuzabal proiektua bultzatuko dabe. Titan Deserten, kirola eta solidaridadea bat eginik txirrinduak emoten daben indarragaz. Ander Txagartegi, Titan Desert froga hau zer dan kontau deuzko. Bueno, ba, Titan Desert da, 2006 urtien sortu zen karrera bat Marroko zen, mendiko bizeletak ineitzen da, eta, bueno, esaten dabe munduko probarik eta gogorna dala, desiertuen ineitzen da, bero asko bazeten da, eta ba, 6 bat eguneko probi izeten da. Aurten guek 600 kilometro edukez eta 6 egunetan emiko da. Bueno, gure taldian izena Amatxorbe da eta bueno, gure batzuk ginen inguruko lagun batzuk hasieran 3 lagun, gero 4, 5, 6 eta bueno, gure helburua da bai parte hartzi Titan Deserten, baina baitxe proiektu solidarixo bat erutie Marroko zera. Ba, laguntza erropak eta medikamentuek eta olako gauzak. Bale, gure taldiek, Amatxorbe taldien funtze, zelan solidarixo edan, ba, bizkat logo bat eta lema bat eskatuzkoen, eta Basamortura Eskuzabal dauke izena berak gure lemiek. Eta bueno, hori gabi zabaltzen ez, Basamortura Eskuzabal ba, aldan eta Eskuzabalen juteko Marroko zera. Taldie momentuz 6 pertsonak osatuko du eta bueno, horretako daukagu Jurretako lagun bat, Eneko Barrota deitzen dana, gero Markinetik Xabat Arrate, Ondarrotik Inigo eta Txomin Buztindui, gero Mendarotik Igor Iragoitia eta Berritxutik neu Ander Txagartegi. Eta gero daukagu hor eskutuen edo ja bastante agerien sorpresa bat, ba gauzak ondo badiez Alex Txikon handixe etorreko aguaz, ba bere hainkak eta saniten bakoz bintzet. Bai, ez, ba, azken batean guk Marroko zera juneran, eta nik etxien osabak eta bueno, Marroko zera laguntza humanitari zu eruten ostera asko indabe, eta bentsatu dut, ba, lasterketa du parte hartuaz batera, ba, inalzala zoze solidari zue. Eta ba, danon hartin erabakien duen 6.000 euro inguru erutie medikamentotan, eta erropetan ba, alzanik eta geixen. Eta bueno, azkenien jendien hartien laguntza asko duki hau, eta 6.000 eurotik gora erungo azkenien medikamentotan eta 3 metro kubiko erropa kaja handi batzuk. Bai, bueno, hau dana lortzeko ez da erratza izen eta gainera, bueno, ez dugu osotasunin dana ordaintzeko eta dana lortu, azkenien gero poltzikutik asko ipini berzegu, baina bueno, lan asko dugu eta horretareko batzuk ba, errifa batzuk ataren duzen, eta errifa hortan ba, jente famoso batzuk emozku bere materiala, Jonan Sotegi, Markez Usaeta, Andoni Aretxabaleta, Pablo Berazaluze, eta Amets Txurrukak, eta gero bertso afari bat antolatuen duen Aspe Sagartegi zen, eta behitxe berritxun beste bertso saio bat oso potentie. Eta bueno, tanen hartien, ba, handik eta hemendik bizkatalan ibiliga gure ekintzak bat dirue lortzeko itxen. Bai, bueno, ba, gogortasune berak Titanak era askotako dugu ez, bai kilometrajien, azken baten mendiko bizeleta bataz egunien egun da piku kilometra itxi, ba, entramentu asko eskatzen dau. Eta gero aparte, jentik geixin izatezkuena berue eta berue. Han, ba, bueno, 40 gradutik gorako temperaturak edongo di, gabaz hotza egongo da. Baina, bueno, ustot ondo preparaute gauzela edo nahi neko hori pentsau bintzet. Bueno, ba, guke apriak 25en Madrilen hartuko viajie, abioie, bolo charter edo ditzen da nolako batekin, eta handik Usasatera heldukoa. Hori da zapatue, horre sartuko ditzue autobus batzutan, eta ja Titan Deserteko kampamento handire erungo ditzue. Han, ian 26en, ba, verifikazioiek dorsalak hartu eta presentazioiek eta ingo di domekan, eta ja apriak 27 bera karreri azten da. Lehenengo tapia 115 kilometroko etapa gogor bat da. Eta bueno, horre gero ja egunik egun, ba, jungoa etapak burutzen.
Gero hirugarren etapi eta laugarren adi etapa maraton, etapa horretan lehenengo etapan hartzezun material guzti erungo zu lehenengo etapan eta bigarren etapan. Ja horrez dauk zu ez dutxarik, ez mekaniko, ez izebez. Dana erutezun dana, zuk lotako gauzak eta bez, zuk moldatu bizu. Eta gero, bosgarren etapi, ja, Mersugako desiertuen izango da, ja, arretzan, etapa Garmin deitxuko da, eta hor, ja, GPS iaz eta, ja, ez dago ez mapaik ez izebez, GPS bateaz, ba, puntuek topau, eta holan izango da. Eta azkena, ja, urten dunetatik, eta ja, herri batera arte, eta hori izango da, maiatzak bi. Eta gero, ja, maiatzak bi gabaz celebrau, eta maiatzak hiru, ja, bioi hartu, eta buelta etxera. Bueno, nik helburu nagusiena bastante argi daukagu izango dela proiektu solidarizio hori berta erun, ekimen hori egin eta hango laguntza hori erun eta zelan ez, ba, baitxe Titan Deserte karreran bertan parte hartu, aldan onduen pasau eta lagun egin. Ja, 10. urte izango da urte ingo Titan Desertana eta lehenengo eurek antolatzaik eta zen da benez, ba, bueno, bastante xume hasi zin, etapak egun gitxia eta bueno, ba, urteik urte jundi, ba, pixkat ba da, mejoretan dana, ez? Euren helburu da edo ametza mintzat Dakarran kotxeko Dakar bat moduen izeti Titan Deserta. Eta bueno, eurek bai badabiz Dakarreko antolakuntzan, orduan bai badabiz lortzen gauza askotan haren itxuri hartzie. Eta bueno, ba estatute modun hasi zin karra motza hauek, etapa ben motza hauek eta medixo gitxiaz, da gaur egun oso mundu mailan oso oihartzun handia duten karrera bada, ez? Telebizinoiek, helikoteruk, egunero agertzen da telebizinoien hiru lau telebizio kadenatan ba, albiztiek honi buruz, prentzie idatzixe asko, eta gero ba, bakoitzak jente asko eruten dau ba, bere medixuek ba, inguruko lekutan emoteko, ez? Eta bueno, aparte Euskal Herri, Espainia eta ba, penintzulatik aparte, ja, Ameriketatik eta jente asko etorriko da. Eta urten adibidez, bigarren parte hartzaileen artean, bigarren herririk jente gehien joango den herrixe, Kolombianoek izango di. Osea, ja, bastante, esaleik horraz, mundu mailan bastante oi hartzen daukela karrera honek. Bai, bueno, Marrokos argi duena da hirugarren mundu badala, ez? Eta hirugarren mundu, ba bueno, dan eta ida, ez? Batez be gozie eta medixo gitxi gauzetara heltzeko. Oda ba erropak eta medikamentuek eta holakuek, ba jente pobreek ez dauke gure modoko aukeraik. Horren guk hortik hori ikusitze, ba horren ondorioz daro erropak eta medikamentuek. Eta medikamentuek gainera indugu bertako jentiaz berbainde, aber zer biko litzaken eta guk erungo dugun material guzti hori da eurek eskatuteko. Bueno, guk erungo bizeletie ba BMC marki izango da eta bueno, Gernikeko Basatibaik dendiei eskerrak lortu dugu. Eta bueno, hau bizekletik bueno, dauke 29ko erruberak gaur egun bai agente hori irailtzen dabil, ba, errobera hundixe die, gero kanbixuek eta be, ba, Shimano markan bastante gama altue, eta frenuepe ba, diskukuek eta ban biko dana. Gero amortidore bat erungo daurien, batzuk doblie esaten dabe, baina bueno, guk bat erungo guz esaskue nahiku dala han ibiltzeko. Eta bueno, karbonozko kuadru duke, eta 11 kilo terri duke ze berak bizekletiek. Eta bueno, erungo gune da, han derri hor erun bidana, egunero jantzi bizu kulotie barrixek. Ze esaten dabe, bertako ariek eta ipurtzen jagak edo eridak egiten dabe bezala. Eta bueno, hori ekiditeko ba, egunero jantzi bizu kulote barrixek, baselini egunero ondo emon ipurtzen. Eta gero hori, ba, maio eta bezei, gero otzaengo da benez, hor pare bat etapa bentzat oso alturatik pasatuko da, hor du maiot luzi epe pare bat, kaskuek, antiojuek, zapatak, za, materialin be bastante diro eta derri horreko diruek zoritxarrez. Bueno, aurre ikuspenak deportivamente zago nuke ez dauk gure holan helburu oso ambizioso bat, bai daukegu danon artien ondo pasau,
aldala danok alkarreaz jun, ba, baten batez padai oso sobrau edo oso txarto eta prez bakarrik juteko edo aurretik edo atzitik juteko, gure helburu da danok alkarreaz jun, ondo pasau eta esperientzia disfrutau. Eta argi dugu gauza bakarra edo nien dugu bintzet, minik ez hartzian, nik ez dutena nahi minik hartu. Osa, sufridu, badakit sufridu gaule. Baina, bueno, sufrimentu hori gozamena izeteko beste preparo gari usteot, hori nahi hot pentsau bintzet, eta minik ez pogu hartzen, ez dugu ondo pasako. Ba, bueno, gente asko hasieran esatezkun soratute gineu zela ja noragoi esen, baina bueno, gitxinak jente interesetan dabil ba zer dan Titan Desert, noragoi esen eta jente bai galdetzezku, ba nondik seiko saitxo edo zer edo hau. Eta bueno, guk sorionez hitza egunkarixek oso laguntza hundixen moten daukau, propaganda hundixe egiten daukau eta hitzak eguneroko jarraipen matengo dau eta horrez gain Twitter bidez daukau kontu bat @amatztitan deitzen da. Eta hor jarraitzu halko da, ba, egunero aldogunen nien behintzat jungoa ba, argazkisek eta hango kontu ekontetan. Eta gero, ba, bueno, beste prentza batzuk eta lortzen baguz, ba, aldan oi hartzun handuixena mongoten alegin dugu behintzat. Bueno, eta zelan ez eskertu, ba, hainbeste jentei, bai, txekuei batez be gehu aguantetearen. Eta ingurukuei, ze beti gabiz mesedezke, batei hau itxeko, bestiai hau itxeko, ba, proiektu aurrera itxeko, ba, askon biharra bida. Eta, bueno, diruz be, jente asko lagundu behitxu, gitxi edo asko danen laguntzi biharzi hau. Eta batez be, bueno, eskertu nahi nigu ez, udaletxiek, Bertxuko udaletxie, Ondarroko udaletxie, Markina Xemengo udaletxie, eta Iurretako udaletxie. Gero BMC eta Basatibaik, Bixeletak eta laguntzaren, Ziklos Manu, horre hainbeste laguntza emozkuz materialien eta bizaletak eta puntuen ipintxeko. Eta Aspe zagarrotegi xe bai, antolatzen lagatearen bertan zagarrotegi xe bertza farixe. Eze Concept, ondarroko enpresa bat, horrepe diruz ondo lagundu gaitxu. Eta Lankar Lubrikantik, ba, gure bizaletak eta horitxoz ondo juteko hainbeste produktuen botearen. Eta bueno, bidien jauzi aldin beste enpresan bat etorten bada, ba, guk leku egotzeko. Bai, anekdote badukau, eta bat oso anekdota undixe. Bueno, Donostire juginen, tamborra dugunien biletik saltza, eta epinien duen bertan txiringitu, eta bueno, hasi ginen, ba, pixka saltzen, eta nixeguen txiringituan parien, gure ba, kamisetak eta maitxue preparatute, eta tamborra dietorren goitxi bera. Eta, bueno, geixinek ikusikuko zuen bideo famosu gara duenean, tipo komiko bat, Inglaterrako komiko bat, komiko ingles bat, hasi zen dantzan, banik gara duenean ondo itxe balako dantzan, eta azkenien mundu guztire zabaldu dela zaleik bideo hori ez, oso famosu izan, bai ETV, bai prentzan, internet, anien, eta, bueno, azken batean hori bideo hori, ba, bueno, hamendik urte batzuta gure proiektuko parte emun izin dela konteukau, eta, bueno, momentuz be bada, eta gero be holandala konteukau.